Kaixo, Ruben Gonetxea naiz, eta Errenteriako Don Boskoko ikastetxekoa, eta gaur erakutsiko dizuegu nola montatu eta desmontatu boladun errodamentuak. Lehenengo pausua, elementu eta erabiliko diren erraminten aurkezpena. Eta hauek izango dira, erabiliko ditugun erraminta ezberdinak. Errodamentuen muntailan, garbitasuna kontutan izan beharreko aldagaia da. Hori dela eta ez dugu errodamentua bere kutxatik aterako muntatu behar dugun unea izan arte. Errodamenduaren erreferentzia egiaztatuko dugu. Hori egiteko eskuliburua edo internet erabili dezakegu. Era honetan bestelako datuak ere ikusi ahal izango ditugu. Hala nola, errodamenduaren neurriak, doikuntza eta abar. Guztia prestatu ondoren muntoi prozesuarekin hasiko gara. Errodamendua bere ardatzean sartuko dugu. Garrantzitsua da muntailan errodamendua ez kaltetzea. Hori dela eta ardatzarekin kontaktuan dagoen pista barrukoa bada, pista honetan joko dugula ziurtatu behar dugu. Eta hori izango da muntai kaskillo honen bete beharra. Errodamentua bere lekuan mantentzeko erastun elastiko, seger edo zirkli jarriko dugu. Eta ondoren, iste tapa prestatuko dugu. Tapa honen helburua alde batetik errodamentua ez zikintzea eta bestetik olioztapena ez galtzea da. Metalen arteko marruskadurarik ez izateko erretena erabiliko dugu. Baina aurretik beste zirrindola bat sartuko dugu, ondoren erretena kaltetu gabe atera ahal izateko. Tapa muntatzerakoan erretena ez bihurretzea ezinbestekoa da. Bere lana era egokian bete dezan. Eta bukatzeko, ardatza, errodamentua eta tapa multzoa alojamentuan sartu. Ikusten denez, nahikoa izango da, errodamendua ondo ahokatzea bere lekuan sartu ahal izateko. Kontutan izan behar dugu, muntai honetan, kanpoko pista egonkorra dela, eta barneko pista biratzen duena dela. Eta irizpide hau, erabiliko dugu pista bakoitzaren doikuntza mota erabiltzeko. Azkenik, tapa lotzea besterik ez dugu behar. Multzo guztia montatu ondoren eta ondo dabilela egiaztatu ondoren, desmontai prozesuarekin hasiko gara. Horretarako tapa askatu, erretena askatzeko pieza hau erabiliko dugu, erretena bera kaltetzeko bildurri gabe tartean zirrindola bat dagoelako. Zirklisa askatu, eta ondoren ateragailua beharko dugu errodamentua askatzeko. Pieza txiki honekin ardatza ez dugu markatuko. Eta laburbilduz hauek izan dira jarraitu ditugun pausoak. Erabiliko diren elementu eta erramintak edukitzea, errodamenduen erreferentzia egiaztatu, errodamendua bere ardatzean sartu, erastun elastiko edo seger arandela jarri, iste tapa prestatu, ardatza errodamendu eta tapa multzoa alojamenduan sartu, tapa lotu eta desmontai prozesua.